Gaixolagunok, zer modu zaudete ongi etorri Donostia Kultura liburutegien saretik. Ondo dakizuenez, hau liburu baby kluba da. Txikitatik irakurtzaletasuna bultzatzen duen jarduera. Eta ni, Monika naiz, kaixo baby, kaixo! Mestizaren eskutik, gaurko ipuina aurkeztuko dizuet. Ondo pasatzeko prest, bai? Irakurtzeko eta abesteko prest? Ederki! Zer diozu, baby? Gaur gonbidatu berezia daukagula? Eta zein da? A ber. Ara, triku ipuin kontalaria? Bai, eta bere historioa kontatuko digu? Oso ondo, ba, guazen ikustera. Baten historioa kontu kontaketako gogoko zuena bazoaren zertzen zen ipuinak irakurtzera. Bazoko animaliek entzuten zuten era batarretaz inor bezala disfrutatzen bai zuen gure trikua. Oso gustoko dugulako ipuinak irakurtzea. Oso gustoko dugulako ipuinak irakurtzea. Beno, zora garria izan da triku ipuin kontalariaren historioa. Euskarrik asko gurekin egoteagatik trikua, oso ondo. Beno, amaitzeko unea iritsi da, baina agur esan baino lehen, nik Donostiako liburutegietara etortzera konbidatu nahi zaituztet. Eta hau esan da, agur, agur, agur denoi, laster ikusiko dugu elkar. Agur, agur, agur denoi, laster ikusiko dugu elkar. Mila esker gurekin egoteagatik eta laster arte! Agur!